deketa, oidek zazoia. Gaude! Aurrekeina, ere! Hemen eskak orain indarrakin, sartu zaizkigula ere. Oideketa, oidek zazoia. Euskal Herriko herririk altuenean gaude, badakizute, badakizute. Animo, Jana. Eta agitzu txiginen, baina jangarri zina, orain euniz gehiabe. Vanessa, neska gaztea, ahoztako baiarako neska Ainara, ahozta oideketa. Gainirako guztiai ere, eske zaizkiko horatzen. Korreteran kotxea pasatzen ari dira eta mesedez hartu eta utzi lekua pasatzeko. Aupa Fran! Hemen, gale! Biazek! Bat euskeran alde, bai? Bat, bi eta hiru! Epa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen, gaude! Hemen, gaude! Eskaroten ere! Eskaroten ere! Ritmo ona, bai, indartzu zaudete.